Eskerrik asko, lehenengo eta behin, Bizenta Mogel bibliotekako arduradunei leku txukun hau izteagatik. Eta eskerrik asko, Ima Garrastatxu eta Jorge Barela, Durangoko udal ordezkariak. Orain dala 6 urte, hasi zuen ibilbidea sormen bekak, eta ordutik oso frutu onak eman ditu, gure ustez, jakina. Rol munduan sartu ginen atopiakoen eskutik. Regetoia euskaraz posible dela erakutsi zigun kainakaik. Umen begiradek beste mundu bat aurkeztu ziguten Bainole telesailean. Barraka bideojokoan eta ibilteko aukera izan dugu. Eta urte honetako azokan 58. edizioan, Jon Ander Urresti sortzailearen eukaliptus proposamen estenikoa ikusiko dugu lehenengoz. Ibilbide oparo hau egiteko ezinbesteko bidelaguna Durangoko udala izan da. Sariketa honetan manatzen dugun 15.000 euroko laguntzen zati handi bat udalak berak jartzen duelako. Horregatik, gurekin batera, euskarazko sortzaile batzuk eta berriak laguntzeko behar izanean sinistu eta ematen diguten laguntza eskertzen ez gara nekatuko. Eta beraz, aurtengo deialdiaren xehetasunak azaldu aurretik, Ima Garrastatxu Durangoko udaleko alkateari emango diot hitza, zelan ez, Ima. Eskerrik asko, Nerea. Egunon eta ongi etorriak guztioi. Lehenik eta behin eskerrik asko aurkezpen honetara hurbiltzeagatik eta eskerrik asko zuri, Nerea, benetan niretzat plazer bada sormen beka zurekin batera aurkeztea. Gaurkoan Durangoko azoka eta Durangoko udala elkarlan martxa jarri dugun 7. sormen beka aurkeztera etorri gara. Hemen, Bizenta Mogel biblioteka honetara, espazio oso berezia, eta ez bakarri biblioteka baizik eta gainera hemen, umien espazioan, oso berezia, pentsat niretzat, orduan, uste dut oso egokia, erabaki duena hemen egitea. Plazer bada, beti bezala Durangoko azokarekin batera olako egitasmo bat aurkeztea eta martxan jartzea. Badirudi kulturgintza krisi etengabe bizitzen ari dela. Pandemiatik egoera ahul baten atera ginen eta badirudi oraindik horrela jarraitzen duela. Horregaitik, beka honek kulturgintzako sektore ezberdinak indartzea dauka helburu. Aurten, Durangoko azoka edizio normal bat, normal bezala, bizi izan dugu, baina horrek ez dago esan nahi sortzaileak gehienak baldintzak normalian bizitzen direla edo lan egiten dutela. Horreko batean idazle batek esan zidan, Durangoko azoka oasi bat dela, baina oasi hortik kanpo area dagoela, are asko urte osoan zehar. Horregaitik da hain garrantzitsua erakundetatik sortzaileak laguntzea. Azken 6 edizioetan ikusi dugun beka honek benetako laguntza eskaintzen diela sortzailei. Eta bai, azpimarratu nahiko nuke, disiplina ezberdinetako sortzailei laguntza diela beka honek. Gogoratzen dut, azkenengo urte hauetan, abeslari bat, rol joko bati, bideojoko bati bebai, eta iparraldeko herri oso baten pelikula bati lagundu diela beka honek. Eskaintza anitza dira, Euskal Herrian sortzaileen dauden bezala. Urtero, Durango euskal kulturaren topaleku bilakatzen da egun batzuez. Euskal kulturgintzat gozatzeko leiho bat da Durango. Beka honek, 4-5 egun horietaz aparte, urtebeteko leiho bat eskaini
nahi die sortzailei, euren proiektua ganoraz eta baldintza honetan garatzeko. Durangoko udalak sortzaile berriak lagundu nahi ditu, beraien proiektuak ondo eta ganoraz aurrera ateratzeko. Horregaitik eta beste barik nereari berriz pasatuko diat hitza bera aurtengo deialdiko ezaugarriak azaltzeko, eskerrik asko etortzeagatik ona eta zeuek bebai leiho bat izatea gure lanari eta zeuek bebai helaraztea hemen gu kontatzen duguna Durangarrei eta Durango eta Durangaldea osoari. Eskerrik asko zeuei bebai. Esan dizueten bezala, gaur hemen aurkeztuko duguna 6. sormen beka da. 2024an, aurten, 59. Durangoko azokan ezagutuko dugun lana aukeratu ahal izateko deialdia egiten gabiltza gaurtik. Aurreko edizioetan bezala, euskarazko sortzaile berriei, zuk ere hori esan duzu, sortzaile berriei zuzendutako beka da. Sortzaile berriaren definiziorako, hori oso garrantzitsua da, nortzu dian sortzaile berriak, aurkezten duen proiektua zirkuitu profesionalean bere lehen edo bigarren lana izatea hartuko da kontuan. Eta taldean zein bakarka aurkeztu ahal izango da lana. Ume eta familiei zuzendutako edozein disiplinatako edo disiplinen arteko uztarketatik landutako sorkuntza lana sarituko da. Berriz errepikatuko dut. Ume eta familiei zuzendutako edozein disiplinatako edo disiplinen arteko uztarketatik landutako sorkuntza lana sarituko da. Lana ikuskizun bat izan daiteke. Zirkua, antzerkia, ipuin kontaketa edo euskarri bat. Mai jolasa, musika, bideoa, baita horien arteko nasketa bat ere. Sarituko den proposamena 2024an Sagu-Ganbara-guneko eskaintzetako bat izango da. Dakizuenez, Durangoko azokak gune ezberdinak ditu eta horietako batek Sagu-Ganbarak familia transmisioa dauka oinarri. Aurtengo deialdiak beka jasotzen duen lana bertan estreinatuko da. Gaurtik irailaren 21 arte, tarte honetan, dago epea proposamenak eta beharrezko dokumentazioa aurkezteko. Hilabete batzuk. Disiplina ezberdinetan trebatutako lagunek osotuko dute epaimaikoa eta euren erabakia Durangoko azokan jakinaraziko dute komunikabideontzat antolatuko dugun prentsaurrekoan.